hitzaldi zentrala izango dena, urtero moduan. Kriston, pozik gaude. Angel Lertxundi ekarri dugulako, Andu Lertxundi. Ziurrezki, aurkezpena egiteko, danok ezagutzen duzue. Gure literatura garaikidean, euskal idazlerik importantenetarikoa, duda barik. Horretaz aparte, nik uste dut berria egunkarian egindako kolaborazioak eta oso apreziatuta izan direla. Eta, ondino jarritzen oso agertzen, blogakin bebai, interneten munduan, eta garai baten, inkluso zineman, ez? Pare bat pelikula, eta, aitzindarietakoa izan da zentzu horretan, ez? Eta literaturari dagokionez, nik aipamen bat egin nahi nuen, laburra, haur eta gazte literatura nahin bat liburu bat esan dituzu, 20 eleberri inguruan, eta igual gure kontestu honetan, merezi du gogoratzea azken aurreko eleberriaz, zu izenburukoa, jorratzen duela bere emaztean prozesua, mimizeakin eta azkenekoa horma, izenekoa, gainera horma, bi zentzutan, ez da. Inkomunikazioakin lotuta eta Alzheimerrakin, eta, hainbat gora bera. Nire aldetik, besterik gabe, motia eskerrak eta itzazuri. Egia zen, irrikan gaude, ni behintzat, así que, venga mila esker. Egunon guztioi, lehenik eta behin, mila esker gonbidapena dengatik. Iñakik mezua bidali zidanean, ez genuen elkar ezagutzen, eta hasieratik gaiak interesatu ninduen, eta hasieratik esan nion kolpean, esan nion baietz. Besteak beste, neri ere lagunduko zidalakoan, hainbat gauza zu idatzi ondoren, gelitu zitzezkidenak esateko, edo nolabait apunteetan, eta bizkataiek errebisatzeko eta ikusteko. Eta orduan eretzat ere, onuragarri izango zalakoan horrei errepaso egitea. Eta nik gaur esango ditudan kontuak daude oinarrituak bi elementuetan. Bat elementu profesionalean, nire elementu profesionalegia literaturan eta irakurri dudan gora beretan, eta bestea dago oinarritua emaztearen gaitzaren prozesuan lehendabiziko denboraldi luzean, lehendabiziko 2 urte nolabait eskarmentua hartu arte bentzat, ospitaleko pasilioetan aurre eta atzera ikusitako eta han registratutako, mentalki registratutako kontuak eta daude oso presentenik gaur hemen esango dituen artean. Nolabait, eta eskusazio non petita bat egiten hasiko naiz orain zer pintatzen du idazle batek hemen medikuen kongresu batean, eta badago elementu bat amankomuna zeraken elkarren artean, eta da, nolabait, bisturiaren metaforak ilustratzen duen bezala medikuaren lana, eta bisturiak dauka, justu, minera heldu, eta min hori erauzi arteko honik ez izatearen bezala, idazlearen metafora da lumarena, eta lumarekin baita ere gure baitako arrakaletan arakatzea eta gure arazoen berri, eta azkenean oinarrian giza kondizioaren berri jakitearena. Eta eskusazio non petita hori eginez hasiko naiz hainbat gauza irakurtzen. Edagean aurrera baiguaz. Gaitzaren amaraunean. Gaiz larrien batek, izan liteke edozein gaur gure gizartean hain presente dauden horietako edozein imaginatu. Gaiz larrien batek medikoaren gana eraman du gaixo. Gaitzaren amaraunean harrapatua dago. Amesten zuen oro zapustu zaio kolpean. Zenideen ordu arteko bizitza erdi pitzatu da. Oraindik ez daki gaitzak zer ondorio ekarriko dion bere lanari.
Horre guztia dakartzan ondorio psikologiko guztiekin. Medikuak, jakina, ez daki ezer horretaz. Medikuak dakiena da, gaixoari egin dioten takak esaten duena. Eta takak esaten duena larria da, oso. Gaixo ez da ordea izaki isolatu bat. Ez da soilik medikuaren arreta behar duen gorputz bat. Gaixoak izaera soziala du. Familia du, lana eta lankidea ditu, laguna ditu, beragatik sufritzen ari den jendea dauka inguruan. Baina gaixoa, arriskuan sentitzen da. Agian, baita abandonatu egingo ote duten sentitzeraino ere. Oraindik ez du ezagutzen, tokatuko zaion medikua. Baina dagoeneko, harengan jarrita doka bere esperantza guztia. Asmatuko aldu, sentitzen duen guztia esaten. Ulertuko aldio medikuak, ulertuko aldio berak medikuari. Osasuna hobetzeko. Behin batez konfusioren ikasle batzuk maixoaren gana joan ziren eta galdetu zioten. Nondik hasiko zinateke osasuna hobetzen? Eta konfusiok erantzu zien. Hizkuntza hobetuko nuke. Ikasleek argiturik begiratu zioten elkarri. Pentsatzen zuten hizkuntza hobetzeak zer ote dakarrio osasunaren hobekuntzari. Konfusiok beharrezko argibide guztiak eman zizkien. Hizkuntza zehaztasunik gabe baldin bada, gaixoak ez du sentituko mina behar bezala dirazten. Medikoak ez du gaixoaren erremedioa asmatuko. Gaixoak esandakoa eta medikoaren erantzuna ez baldin badira zuzenak, ez dago benetako lanik. Benetako lanik gabe, ezin lortuko da gaixoa osatzea, ezin hobetuko da nazioaren osasuna. Osasuna hobetu gabe, ez dago justiziarik. Justiziarik gabe, nazioak ez du jakingo norago. Zutan dagoen ontzi bat izango da, jitoan eta nora ezean dabilen barkua. Horra bada, zergatik hobetu behar duzuen hizkuntza. Ez zaitezte arbitrarioak izan hitzekin. Osasuna hobetzea baldin bada auzia, hizkuntzaren zehaztasuna da garrantzitsuena. Trampatxo bat egin dut testu honekin. Berez, konfusiori ikasle galdetzen diotena da, nola hobetuko zenduke gobernua, nazio baten gobernua. Bueno, uste balio digula gaurko gairako. Euskarak baditu bi hitz, oso desberdinak ematen dutenak, baina oso etekin polite ematen didatena neri behintzat hizkuntzaren izaera esplikatzeko. Aingura eta aingira. Hizkuntza, edozein hizkuntza, aingira bat bezalakoa da. Espainia artean daukazula iruditu orduko, ihes egiten dizu. Ez duzu bete-betean menderatzen. Batzuetan, hurbil sentitzen duzu. Hainbatetan, urruti. Testu inguru batean iturriko txorrota bezala ateratzen zaizuna, beste zirkustantzia hartan, baldar, trabatzen zaizu. Hau esan nion eta nola ez dut asmatu. Gaur garbi ikusten duzuna, bihar zikin irudituko zaizu. Hemen labur naizen dukeena, luzatu egin zaizu, edo endredatu. Horrelakoak egatatzen bazaizkitzu, ongi etorri iztunon plazara. Hizkuntza izaki bizia baita, bizia da hizkuntzarekin bizi dugun harremana ere. Odolaren abezalako jario oharkabe batez bizi nahi genuke hizkuntzarekin dugun harremana. Natural alegia. Baina aldi berean, hizkuntza aingura da. Komunitatearekin lotzen gaitu. Ez zaitugu abandonatuko esaten ari zaio gaixoari bere baitako ahotsa, komunitatearena. Godoten esperoan,
Bost gaude, bosgarrena naiz. Atea zabaldu da irten da bat, sartu da beste bat. Laugarrena naiz. Atea zabaldu da irten da bat, sartu da beste bat. Hirugarrena naiz. Atea zabaldu da irten da bat, sartu da beste bat. Bigarrena naiz. Atea zabaldu da, irten da bat, sartu da beste bat. Hurrengoa naiz. Atea zabaldu da, sartu naiz. Egunon, mediku jauna, egunon, mediku anderea. Naia nuke testu hau nerea balitz. Ernst Jant, izeneko neko ez ezaguna guretzat, da irakurri dizuetan testu. Lehen hitzordua gaixo batentzat. Gaixoak, esan dut, ez daki, zer gertatzen zaion. Mina duela gibelaren parean eta eskanerra egin diotela horixe daki besterik ez. Ez du asignatu dioten mediko ezagutzen. Ez daki zer esango dion. Ez da zein hizkuntzetan hariko zaion ere, nahiz eskatuta daukan euskaraz hariko zaion bat. Beldurrio epaiari. Kafkaren gazteluko atetzagaren aurrean bezala sentitzen da gaixoa itxaron gelan. Pasatuko zait, esaten zuen minak hasi zirenean. Pasatuko zait, esaten zuen gero. Etzei pasatzen onartu zuen azkenean, eta taka egin zioten. Orain, kontsultaren zain dago. Diagnostikoaren zain. Diagnostikoaren ondoren imaginatzen du ebakuntzaren egunan noiz izango den egongo dela. Eguna jakindakoan, ebakuntzaren zain. Ebakuntzaren ondoren, seguru asko, ohera lotuko dute. Ulises Mastara lotu zuten bezala. Baina Sirenen kantoren horrez, isiltasunaren erdian ikusten du bere burua gaixoak. Tanta gailuari begira. Zain dago beste tanta bat noiz eroriko. Urrengo tantaren zain, urrengoaren zain. Laizter ikasi du, edo laizter ikasiko du. Itxarotea da, gaixo baten kondizioa. Gaixoaren etorkizun ez dago bere esku. Oraindik arrautz den mediku baten mende baizik. Bitartean denbora gastatzen ari da, bizitza gastatzen ari zaio. Gaixoak ez dauka batere garbi, itxaroteak saririk izango duen. Ez daki itxaroteak bukaera zoriontsu izango duen film klasikoetan bezala. Laizter ikasi du. Denboraren kontrola ez da gaixoarena, osasun sistemarena baizik. Kafkaren gazteluko jabe misteriotsuarena. Zain dagoenak, zainak errotzen ditu itxaroan. Orain dela gutxi, itzaldi hau prestatzen ari itzala, neuk asmatutako esagera zahar berritu bat. Zain egonaraztea boteretsuen privilegioa da. Hala dio Andrea Corredorek El tiempo regalado saioan. Biziki, gomentatzen dizudan liburu bat, erakusteko liburu labur bat da, eta ekarri nahi nuen, zuei erakusteko, eta antxe bilin izan atzo. Liburuaren bilan, nire hainbeste liburuen artean, eta ez nuen topatu. Baina, bueno, El tiempo regalado orantxe, gaztelaniaz ez da urte bete argitratu dela, okeraz banago ez da urte bete argitratu dela. Eta Kohlerrek saio berean dio, zain dagoenak, askotan injustizia baten biktima gisa ikusten duela bere egoera. Gertatzen denaren erruduna baliz bezala. Gaixoa, harrapatuta sentitzen da ezagutzen ez duen sistema baten amaraunean. Kondena entzutea bakarrik falta zaio, Kafkari bezala zen. Zain eta zain dagoenak zainak errotzen ditu itxaroan. Gaixoa, alaxe dago, zain eta zain egote horretan, impotentziaren barne monologo etengabea darabil buruan. Badaki gaztelaniaz, baina euskaraz ateratzen zaizkio bere kezkak, burua usteak, arrazoiketak. Entzule, zuek, jarri belarriak. Imaginatu gaixoaren barne monologo hori,
entzun haren jario intimoa. Rusok argi zioen, irudimenak erakus diezaiguke, ezak erakustekotan, urkoaren oinazea eta urkoaren burutazioak oinazaren aurrean. Zientziak ez bezala. Alteritatea edo urko hurbila. Gure pentsamentua mets egintza edo emozioak gure izaeraren ezaugarria dira. Guztiz personalak, transferitu ezinak, halaxe gaixoarenak ere. Gaixoak zer sentitzen eta pentsatzen duen jakiniz gero, asko aurreratuko genuke haren ondoan egin beharreko bidean. Baina gaixoa, bere baitara biltzen da, uskurtzen da, zer gertatzen ari zaion nahi luke ulertu. Nahasmenezko garai horretan gauzatzen den barne sentimentuen ekaitza, apenas zaigu ordea iristen. Diotenez medikuntza, mediku-paziente harremana, urrutiratu egin omen da alteritatetik, urkoaren gandik. Teknologiak edo burokraziak, ekarri duen subjektuaren kosifikazioa bezalako faktorek, omen dute erruaren parte handi bat. Medikuntzaren oinarrian dagoen osagarri komunikatiboa, etiko esango nuke, difuminatzen joan omen da denborarekin. Baina gaixotasuna, hitzarekin izendatzen da, hitzekin komunikatzen da. Edo ez hitzekin bakarrik. Askotan dakigu, ze garrantzi duen keinu sotil batek. Gogoratzen naiz, orain hitzaldiarekin ari nintzela, enitzan ontaz jardut, etorri zait irudi bat. Esan etenean ez hitzekin bakarrik. Emaztearei diagnostiko egin ziotenean eta bat, eta Zarauzko malekoian pasiatzen ari ginela, ja rekuperatzen, bizkat ezeraken ospitalean egin zuen bolada luzetik eta bat. Topo egin genuen gure aitaginagarekin, gu baino desentez edaetuagoa. Eta gizajoak etzun asmatuko zer esan, eta nola zeratu, eta etzai sekula santan astuko nola, bastoiarekin da zebilen, eta egin zidan guztia izan zen bastoiakin klak-klak orkatila parean edo kolpetxo bat eman. Nik beti daukat hori gogoan, solidaritate zerak mostra nagusi bezala. Txak-txak bastoiarekin, aski da. Gaixo larri baten hasierako anabasa horretan, gaixoaren gandik hurbil daudenak ere, sentimentu kontra jarrien anabasa batean daude. Bizitza aldatzen ari zaiesen idei ere. Egoera berri bati ekin behar diote. Gaixotasunak afektatu du gaixoaren inguru hurbilena ere. Negarrete intziria oinazearen manifestazioa dira. Baina ez oinazea bera. Keinuak eta begiradak ere halaxe. Hizkuntza ere bai jakina. Baina horiek guztia baino lehenago, oinazea bera dago, beralde fisikoarekin, beralde psikologikoarekin. Nola interpretatu ondokoak adierazten ez didana. Adierazten gai ez delako batzuetan, adierazten nahi ez didalako bestetzuetan. Kontaketaren terapia. Gelan, demagun, gure kontakizuneko gaixo horixe, beste gaixo batekin. Nongoa zara, eta bar. Hor, seguru, euskaraz ari baldin badira, hombre, zuk azpeiti aldeko behar dezuta, zuz, toros aldekoa, seguru horrelako kalkuluak egiten dituzela, eta hori dala nolabait elkarrezketaren hasiera. Nahiko bizkor, heldu diote solasaren ariari. Gaitz bera dute lotura.
Esperientzia propioen kontakizuna guztiz kanpo dago parametro medikoetatik. Baina gaixoak asko lasaitzen ditu. Gaixoen arteko kidetasuna bideratzen du. Gero eta seguruago darabilte medikoei eta ikasitako hiztegi teknikoa ere. Endoskopia, kateterra, estena, bilurruina, kreatinina, beren historian integratu dituzte. Baina ez dauka zerikusirik medikuek osatutako historial medikoarekin. Alde derra, bi historien artean. Gaixoarenak rol aktiboagoa du, batez ere personalagoa. Kontatu egiten du, verbalizatu egiten du, gertatzen zaiuna. Eta kontatzeak lasaitu egiten du. Bere egoeran daudenekin parekatzen du gertatzen ari zaiuna. Gaiz bera duen jendearekin egiten du topo. Eta gertatzen duen baita ere, alako lehia moduko bat zeinek sufritzen duen gehiago adirazi arterainokoa. Adiskidetasun oso intentsuak sortzen dira. Heriotzaren balizko hurbiltasunak areagotu egin ditu elkarren arteko loturak. Mediku aktibitatetik kanpo ere badago bizitzarik. Baina adiskideren baten heriotzak erabateko abaldura eragiten du. Min fisikoak berak baino sakonagoa, fisikaren eremua gainditzen duena. Gaixoak heriotza propioaren abisu baten moduan bizitzen du klubeko baten heriotza. Orain nire kontakizunean etentxo bat bide nabarreko 3 kontutxorekin. Bat, da komunikazioarekin zerikusia dutenak. Bat, atentzioa deitzen du gaixo helduen artean WhatsAppa bezalako trepeta teknologikoek duten eraginek. Jakimina pizten dit, euskal alfabetatze improvisatu bat bideratzen ari diren gaixoen zenbatekoak eta nola inoiz hitz bakar bat ere euskaraz idatzi zuen jendeak ikasten duen galderak eginez dakienari, semeari edo alabari edo hilobaren bati. Bi. Interesgarria litzateke alaber, gela berean ostatu hartu duten gaixoen harreman linguistikoak aztertzea. Hau irazen ari nintzela, imaginatu nuen baita ere, ez dut esaten hori praktiko, baina etorren zitzaren burura. Jartzen direnean bezala gelan adin modukoak edo alegintzen direnean, eta alegin duten adin modukoak eta bat, ia hizkuntzaren, gaixoen hizkuntzaren kidetasuna, errespetatzen berdintzat zein den hizkuntza, baina hizkuntz kidetasuna kontemplatzen den behintzat aukera bezala edo bide hori da. Ez dakit, inoiz hori planteatu da, baina hori etorri zitzaren burura. 3. Gaixoaren historiala medikuek, medikuek egina da. Gaixoaren interbentziorik gabe noski. Gaixoak ez du bere historialean hotsik. Horra gaixoa, inoiz irakurriko ez duen txosten bateko protagonista. Erro beretik. Enrique Javier Poncela antzerkilari espainiarrak esaten du bere obretako batean. Medikuntza da, gaixoari hilioiraino laguntzea hitz grekoekin. Komunitate eta komunikazio hitzak erro bereti datoz, komunetik, komun. Komunikazioaz mintzatzerakoan, ezinbestekoa da komunitateko hiztunen eskubidez mintzatzea. Bereziki, euskarak osasun sistemaz behar lukeen eta ez daukan tokiaz jardutea. Ez daukan, nahi genuken aina. Ez naiz pertsonarik egokiena egin diren ahaleginei buruz mintzatzeko, ez ditu zagutzen asko. Baina azken 6 urteotan izandako esperientzia personalak banekiena sendotzen dit.
asko eginda, egindakoa ez da aski. Eta ez da oso bizkorra izan behar ikusteko nagitu egin dela administrazioaren konpromisoa. Beti nagitzen dela administrazioaren konpromisoa. Beti dagoela aitzakiaren edo alibiren edo ezintasunen bat, pausa ausartak emateko. Marka bat jartzen denean, laster errutina nagusitzen da. Eta errutinak hautsa ekartzen du, abandonoa. Eta Lizardik, orain 80 bat urte idatzitakoa datorki gogora. Herritar guztiak euskaldun huts izan arteraino bagaude zai, ez saski-naski aldizkaria, ez besterik ez da izango. Ez da izarnara bizitzera joan da ere. Alegia, han ere, erdaldunen batekin topo egingo dugulako, eta hori idazten ari da, 1930. Batzuetan ematen du, pazientzia izan behar dugula, herritar guztiak euskaldudu arte. Baina benetan eskatzen zaiguna da, pazientzia infinitua. Ematen du, ardura gehiago erakiten digula, euskeraz ez dakitenak mintzeko arrisko balizko batek, bazterketagatik dugun gure min erreal propioa baino. Panorama horren erdian, herritarren osasuna zaintzea, sistemaren betebehar nagusia, beti da argumentu politikoki eraginkorra betebehar linguistikoak erlatibizatzeko. Azkar eta baldar laburbilduz, horren azpian dagoen argumentua. Gaixoak sendatzea da sistemaren helburua. Osasun zentroak ez dira euskaltegiak. Eta ez dira, baina pazienteen eskubide linguistikoak eta osasun eskubideak biak dira eskubide. Txapa baten inguruan. Komunikazioari buruzko hainbat alor bisitatzeko aitzakian, erizain baten gana hurbildu naiz. Euskaraz egin diot, adetxu hartu nago. Euskaraz dakiela adierazten duen, txapa bat darama uniformean. Baina txaparik eraman ez balu. Txapa baliabide ona dela sinetsi nahi nuke. Informatu egiten du. Erizainak euskaraz daki. Baina badaki gaztelaniaz ere. Alferriako pausak eta uste okerak saiesten ditu txapak. Eta bar. Ez naiz, ez esateko gauza. Baina hainbat burutazio kobra pilatu zait beste askotan bezala. Txapak markatu egiten du. Erizainarekin izketan hasi orduko, halako aura luz semiotiko batek bildu gaituela iruditu zait. Txapa esote da gehienen gandik arpartatzen gaituen eskutu baztertzaile bat. Euskararen premien bi mezulari gera. Egoera prekario batean gaude, eta prekaritatea salbatzeko, ekitate printzipioa babesteko, geure buruak nabarmendu behar ditugu txapa baten bidez. Ez ote gara beti lantuan eta kexus ari den gizatalde batekoak, korridoreetan atzera eta aurrera dabilen jende normalaren artean. Etxipenaren mezularia gara? Intolerantzia praktikatzen dugu entzungo dugu? Euskararen etorkizun zailak neurotizatutako itxura transmititzen ari gera? Baina nola horbea? Erizain txapadunak ez aldakizkiba bi hizkuntza ofizialak. Elebiduna da. Ni ere alaxe. Zergatik da erizaina nabarmen agertu behar duena? Euskalduna delako. Erizainaren txapak interpelatu egin hau. Anomalia baten berri eman dit. Txapa bada errespetatzen ez den eskubide baten salaketa ere. Bere buru euskaldun ikusi nahi duen anomalia da gure komunikazio plaza. Plaza horretan onartuko litzateke txapa eramatea gaztelania bakarrik dakienak, demagun,
Mediku eta erizain ez euskaldunek onartuko lukete ez dakite euskara sentitzen dut, aitorpen txapa bat beren uniformeetan. Galderek korapilatuta segitzen duten nire burutazioetan. Ez daukat gogoa asetzen didan erantzunik, baina erizainari bere zerbitzua eskertzeaz gainera, eskertzekotan egoneiz txapak eragin dizkidan galderak ere. Pazientea, zain egon ondenen noski, konsultan sartu da. Egunon, esan du. Medikoaren ahots klaruak gauza bera erantzun badu ere, diosalari, pazientearen izena ere erantziz, alegia, egunon, Mari Carmen, egunon, Jose Luis. Apenas jaso du bere burua. Ordenagailuko pantailari begira dago. Joan zan astean egin zidaten takaren txostena irakurtzen ariko da, pentsatu du gaixoak. Alaxe ari da medikua, takaren txostena irakurtzen. Ez zuen astirik izango lehenago irakurtzeko, alaxe daude medikuak sistemak lotuta. Halako batean, zer modu zaude? Gaixoa kontatzen hasi zaio, bezperan papertxo batean apuntatu zuena. Sukarrik ez dut izan azken egunetan. Apetitua ondo, hobeto sentitzen naiz. Ibiltzen altzara. Bai, baina gutxi nekatu egiten naiz. Gaixoak pantaila seinalatu dio medikoari buru mugimendu batez. Nobedaderik? Medikoak pantailari giratu du pazienteak takaren irudiak ikus ditzan. Argibide teknikoak ematen hasi zaio. Gaixoak ez daki noski, takeko irudiak interpretatzen. Ez ditu medikoaren hitz asko, gehienak ezagutzen. Are gutxiago hitzen arteko loturak. Baina pazienteak arreta oso segitzen du medikua esaten ari zaion guztia. Garai bateko, sinestun zintzoenek latinezko meza segitzen zuten antzera. Ulertzen ez dituen hitz haietan balego bezala bere salbazioa. Eta jakinea, gaixoak ez du protestarik egiten, salbatu egin nahi du. Errespetua dio medikoari. Lotxa ematen dio argitasun gehiago eskatzea, eta ulertuko baldu bezala egiten du. Erizainak gero esango dizkio jarraitu beharreko pautak. Latinezko meza bukotu ondoren. Ni faltsua. Etxera bueltan, pazientea bere kabutan konsultaren errepasoan. Nola jokatu dut? Medikoak ze impresio hartu gote du? Zer pentsatu ote du nitaz? Pazientek badute medikoaren aurrean gustagarria agertzeko joera. Ematen du, medikoa irabazi nahi dutela, esan ez bezala, ni ez nahi zugana datorren beste jende hori guztia bezalakoa. Zure esanak beteko ditut, ez dizut utxik egingo, baina zuk ere ez niri, mesedez. Anatole Breuer idazleak minbiziarekin nintzen, eta minbizia diagnostikatu ziotenean, idatzi zuen liburu hau benetan gomendatzen dizuedana, ebrio de enfermedad. Moskorraldi babezela, gaixotasuna moskorraldi babezela gezatuta konsideratuan. Eta, zerak, imaginatzen dut, zerak gustatuko zaizuela, zer gauza importante asko esaten dituelako bertan. Anatole Breuer idazleak ni faltsua deitzen dio pazienteak inkontzienteki praktikatzen duen pantomima horri. Gaixoak sendatu nahi du, eta meritu personalak egin nahi ditu medikoaren aurrean. Medikoaren sakralizazio halako bat gauzatuz. Pazientea saiatzen bada bere medikoa seduzitzen, berez ez daukan izaera atsegin basaiatuz, ez da leiala izango bere buruarekin,
eta ni faltsua garatuko du medikuaren aurrean. Okerra handia, pazienteak ala jokatzea. Eta okerra handia medikuak askotan erosotasunagatik eta arazoak saihesteagatik. Eta jokoa noski onartzeagatik. Alde bakoitzaren rolak desfiguratzea litzateke, engainu trukaketa bat. Eta ona, modu praktiko batean, horren ondorio posibleetako bat. Medikuak airosoago hitz egiten du gaztelaniaz euskaraz baino. Eta kontsulta aurrera, gaztelania nagusitu da euren artean. Pazientiak ez du horretaz ez zer esan. Medikua ez molestatzeagatik. Kortesiazko formula kenduta, laster gaztelaniaz izango dute harremana, nahiz pazienteak seguruago jarduten duen euskaraz. Ezakit orain esango dizuedana, benetan ala den, ala ez, baina etorri zitzaidan ideia hau eta pentsatu nuen behar bada merezi zuela adieraztea. Ospitalak edo osasun sistema debekuaren erresuma baten gisa kontsideratua. Debekuak, aginduak, ezin duzu haujan, ezin duzu hori egin, kontustenzioarekin. Ez dakit behar bezalako garrantzia ematen zaion, osasun sistemako hizkera negatibo askotan intimidatoriari. Eta horrek esote dion, gaixoari kulpa sentimendua areagotzen. Oso bestelako gai batea salto eginez, medikoaren formazioaz. Albert Einsteinek dio, eta mediku mundutikan aparte, baina balio diguna untarako, Albert Einsteinek dio, ideia batzuk heziketari buruz saio laburrean. Eskolak, eta orain dela 100 urte. Orain zer ez luke esango. Eskolak beti bilatu behar du, bertan ibilitako ikaslea, irten dadila bertatik, nortasun harmoniko baten jabe, ez espezialista baten moduan. Nire iritziz, hau aplikagarria da, zentzu batean, baita eskola teknikoentzat ere. Zeinetako ikasleak, guztiz definitutako lanbide batean, arituko baitira. Oinarrizkoa behar luke beti. Pentsamendurako eta juizio independenterako gaitasuna garatzea da helburua. Ezagutza espezializatuen lorpenaren gainetik. Einsteinek hitzok idatzi zituenetik asko aldatu da mundu akademikoa. Ikaragarri aldatu dira lehentasunak, eta ez hain xuxen eta zoritxarrez Einsteinek nahi zuen bidetik. Eta batez ere, ikaragarri aldatu da mundua bera. Espezializazioen garaien gaude, gero eta interesgune nanoagoen bidetik garamatza zientziaren garapenak. Baina interesgune nanoetan konzentratu beharrak, analfabeto potentzialak egiten gaitu, jakituriaren gainerako alorretan. Nor bere alorrean munduko arituena izateko bidean gaude? Ez jakin eta itxu gara gainerako alorretan. Medikuntzari ere aplika daitekeen kontua da noski. Medikuak gero eta espezializatuagoa daude. Horren gainera esaten da, mediku familiarrak jakutxitzen ari direla zerak. Bakarra, originala, nor bere alorreko jakitunene izateko bidean dago, makina bat gazte. Espezializazioan aurrera, humanismoak, da espezializazioa baino lehenago ere gauza bera, baina, en fin. Espezializazioan aurrera, humanismoak nekez hartuko du tokia bere ikasketan eta formazioan. Nola ulertu deontologia bizitzaren ikuspegi humanistari gabe. Utzegidazue, egunetako adibide triste batek hartzen hona.
Bost gaztek, Iruñean bortxatutako neskaren auzian, debatea ez da kalamatika eta ez da epaileen legeen ezagutzari buruzkoa. Bihotzik gabeko profesionaltasun baten emaitzari buruzkoa baizik. Inolako itzal humanitariori gabeko jarduna erakutsi digute. Legeak aplikatzerakoan aplikatzen den banalitatea mundu ikuskera baldarra. Pertsonak ez baleude bezala juizio hori emateko orduan. Nik dakidala, zuzenbide eta epaile karrera osoan ez dute gai humanista, etiko, filosofolik aztertzen modu sistematikoan. Badirudi, nolabait, formazio humanistikoa zerutik jetxia dela. Behin eta berriro errepikatzen diren ondorio tamalgarriak ez dira kasualitate hutsa. Mutatis mutandis. Gauza bertsua esan liteke medikuntzarekin zerikusia duten ikasketez ere. Ez omen dago fakultatetan asignatura humanistarik. Fakultatetik irtendako mediku berriek ez omen dute demagun, Albert Camusen izurritea, edo Thomas Mannen mendi magikoa, edo Luis Martín Santosen tiempo de silencio ezagutzen. Orain hilabete batzuk esan zidaten, Euskal Herriko Unibertsitateko Medikuntza Fakultatean, tango programan, gelditzen zen azken asignatura humanista, medikuntzaren historia, kendu egin dutela ikasketen zerrendatik. Bertan lan egiten duen batek esaten ziren, pentsatzen dut egia izango dela. Eta zer esan, medikuntzako ikaslei datorkien euskarari buruz, administraziotik, unibertsitatetik ere barne. Izurrite halako bat gertatzen ari zaie hizkuntzei oroar, eta gureari partikularki. Gero eta astratuagoak, artifizialagoak, ambiguagoak dira. Gauza xumeenak ezin zuzenean esan, izen konkretu gutxiago erabiltzen da. Hasieran, izurrite horrek politikoak, burokratak eta intelektualak kutsatu zituen. Gero jende artean edatu zen, gero eta azkarrago, gero eta indartsuago. Testua ez da nerea Italo Calvinorena baizik, eta italierari aplikatua dago, orain dela 40 urteko italierari aplikatua dago, eta uste dut testu horretan zer aplikatua badaukagula ere. Medikuntzaz soilik dakienak ez daki ez da medikuntzaz ere, zioen Jose de Letamendikoen dela 100 bat urtean. Ospitaleko korridoretan barrenan abilela, edo itxerogelaren batean gaudelarik, bertako txartelei begiratzea gustatzen zait. Eta oro har, eskergarri egiten zait ikusten dudana. Ez da dena urre, baina nabarmena egiten zait, hizkera burokratikoan ez erortzeko alegina. 10 urtetan, uste asko aldatu dela eta asko hobetu den kontu badala. Publizitateko jardunean eta abisuetan batez ere, adierazkortasun gehien behar duten mezuetan. Hortik gora, korapilatzen hasten da gauza. Nabarmenak dira hizkera burokratikoaren eta gaztelenaren hitzal luzearen garroak. Hizkera burokratikoak garro luzeak baldin baditu munduko hizkuntza edatuenetan, italieran, orain ikusi dugun testu horren arabera, are luzeagoak dira gurea bezalako gizarte txiki batean eta euskarako bezalako hizkuntza menostu batean. Egintzazue kalkulu hau. Gaztelanezko administrazioa. Administrazioa bere zabaltasun osoan. Bere zabaltasun osoan, gaztelenaren bizitzan, administrazioaren itzala handia da eta bertako hizkerarena, baina eta guztiz ere esparru mordoak daude hortikan salbatzen direnak. Eta daude, gerotako kutsatuago egia, baina daude kaleko bizitza
dago prensa edo daude komunikabideak, dago bizitza oso bat, nolabait, bi estamentu desberdin egiten dutena, bi kode desberdinak osatzen dituena zeraren artean. Euskararenean, eta batez ere idatzian, baina, bueno, telebistara ere iritsi da kontu hau, eta prensara ere iritsi da kontu hau. Administraziako hizkeraren presentzia hain da handia, hain da proportzionalki gure euskara erabilera idatziaren baitan, hain da handia bere eragina, non kutsatzen du baita hortik urrutien dabilen idazle onena ere. Proportzionalki, administrazioko hizkera, hasi administrazio zendegezak jaurlaritzatik edo Nafarroko gobernutik eta jarraitu gero unibertsitatean bertan ere, eta presentzia hori izugarria da. Eta horrek gure jarduna kutsatzea ez da bat ere arrizteko. Kontu jakina da. Hizkera burokratikoa bazkatzen eta pusten du. Nolabait, autoalimentatu egiten da. Administrazioaren indarra eta auspoa ditu. Gure hizkera burokratikoak gaztelania baitu ispilu, gaztelania burokratikoaren akats guztiak imitatu ditugu. Euskararentzat kriminala den dinamika batean. Zein zaila den, itzulpenaren maister eta gaztelanaren mende dagoen hizkuntza bati txirbilak ateratzea, bizipoza ateratzea. Hizkera burokratikoa munduko perfektuena izan da ere, horixe da, burokratikoa, bere funtzioa burokrazian duena, administrazioan duena. Eta halako hizkera baten ezaugarri nagusia da, pobretasuna gainerako alor guztietarako. Monotonoa da, lexikoa unibokoa du, kate morfosintatiko beti bera darabil, kolore bakarra du, grisa, tonu elkorra, lehorra. Ez du bizitzaren beste eremuetarako balio, baina haren itzala gizartearen beste eremuetara edatzen bada, osasunaren eremura kasu, hizkuntzaren sarea ahuldu egiten da. Baina, hizkera zurrun uniboko hori da jendearen erreferentzia nagusia, eredua. Garai batean jendeak pentsatzen zuen bezala, apaizak bezala hitz egiten ez zuenak, gaizki hitz egiten zuela euskeraz, gauza berak gertatzen zaigu zoritxarrez. Kode hori, erregistro hori bihurtzen da euskara estandarra ona imitagarria. Kaletarrak ulertzen ez duen erregistro bat ordea. Eta medikoaren gana doan gaixo gehienak ulertzen ez duen erregistro bat da. Bere eremutik kanpo deus gutxi komunikatzen duen jardun bizipozik gabea da. Tristea. Baina badaude beste mintzo batzuk. Gorputzaren mintzoa, gaixo baten kasuan, gorputzaren mintzoa, gorputzarekin mintzo. Gure baitako mintzoa, gure lekubrazioetan, gure fantasia sexualetan, gure hainbat eta hainbat espazioetan, gure baitako mintzo. Desioaren mintzoa, desioarekin mintzo. Oinazaren mintzoa, haieneka mintzo. Organo guztia zano daudenean, gorputzak ez du kexurik, etzaio haienerik entzuten. Baina organoetako bat minez hasten denean, gorputz osoak sentitzen du haren eragina. Hartara jartzen du arreta osoa. Eta isiltasuna ere mintzatzen da. Isiltasuna mintzatzeko modu bada. Isiltasunak badaki hizketan. Sufrimenduak eragindako utxunea oihukatzen du. Nik ez dut, deiadar ozenagorik entzun sekula santan, Munchen kuadro famatuan, oiua kuadro famatuari entzuten zaiona baino. Entzun egiten zaio oiua.
Kuadroak ez du ezertxo esaten. Edo, hobeto esan da, oiu guztie baino, oiu are lasgarriagoa ateratzen zaio kuadroari. Aski da, beraz, nunken oiua kuadroaz gogoratzea, oina zelatzenen oihartzunak sentitzeko gure erraiak zartatzen. Ez indiferente uste zaituen arte lan horietako bat. Kuadroak ez du hotxik ateratzen, baina haren garrasi isila, oso baita lasgarria, ezin ozenago sentitzen dugu gure baitan. Gizakion, iztunon tragedia da, euskal esaera honek ondola hurbiltzen duena. Eta programetan uste eta agertzen dela, nire itzaldiari emanion titulua. Hau da, enemina, esan nahi eta esan ezina. Emakumea dardarak ari da. Oraindik belarrietan dauka jasotako jikoiaren hotsa. Erori egintzara entzun, puta zarra, erori egintzara. Autoan sartu dira. Behin larrialdietan, emakumeak medikuari erori egin naiz. Motozale bat oiuka errepidaren erdian motoaren ondoan. Ambulantzian sartu dute. Haren haien lasgarriek ezin dute eman, bere lasgarrienen ere, mindura presenteen eta etorkizunekoen neurri benetakoa. Amak ezin du burutik erauzi, galdu berri duen aurra, haren ausentziaren presentzia. Ez du gehiago ikusiko. Baina galdu berriak utzi dizkion oroitzapenak besarkatzen segitzen du. Baina oso bere baitako hitzekin, horiekin baizik ez, depresioaren zuloan ia. Instante honetan txe, han hemengo ziegazuloren batean, torturatzen ari diren gazte bat, hortzak kraskatzerainoko garrasia jautitzen. Oinaz ezero, eta duintasunaz beste egiteko zorian. Hau da enemina, esan nahi eta esan ezina. Horra iztuin guztion ezintasunaren zauria, gure hitz zorrotzenek ere ezin dutelako sufrimendua zuzen eta zorrotz adirazi eta guztiz islatu. Horra, hau da enemina, horra euskal esaera eder bat. Gurgestenek ezagutu izan balu, txirbilak aterako zizkion. Eta mundu guztiak ezagutuko zuen gaur gure esaera hau. 3 momentu ditu esaldiak. Lehena, hau da enemina. Ez da konkretatzen, eta partikulara da. Nerea, enea. Eta ez da kasualidadea enea deitzea, ze enek adjetiboa izatez aparte, baita ere adierazten du oiua bera. Alegia, badu polisemia. Hau da, ene, mina, lehen da biziko zera horretan. Bigarrena, esan nahi. Adierazteko premia, minaren berri emanaia eta ezinbestekoa, haren benetako neurria, adierazi beharra, baina gizakion muga, gizakion ezintasuna guztian, hori guztian adierazteko. Eta hirugarren konsiderazioa, komunikazio betearen ezinezkoa. Eta zer dago komunikazio ezaren ezintasun hortan edo horren atzean? Gaixoak mina daukan, eta nik ez daukat. Alegin guztia egingo banu ere, bion arteko distantzia siderala da. Gaixoak nekez hartzen du distantziarik, nekez hartzezake gaitzarekin. Urbilegi dauka oinazea, erreietaraino sartua, eta ezin du perspektibarik hartu. Eta perspektibatuta ere lanak. Klasikoek bazekiten distantzia hartzaren laguntza.
urrutiratuz hurbiltzearena, katarsia deitzen zioten. Kontakizunaren bidez lortzen da, zuloak betetzen laguntzen duen argamasa da mina berbalizatzea, lortzen denean. Hitzak beraz sendabide. Hitz egiten hasi nintzen zulotik irtetzen, esaten du gaixo askok, batez ere gaixo psikologiko askok. Hitz egiten hasi nintzen zulotik irtetzen. Hitz egiteak ez du sendatzen, baina gaixotasuna eramaten laguntzen du. Poro sentimentalen bat bizitzen badugu, gaixotasunen bat diagnostikatzen badigute, maite genuen norbait hiltzen bazaigu, hizkuntza beti motz geratzen zaigu. Ezin dugu gertatutakoa bere betean adierazi. Hala ere, kontatzeko premia dugu, gertatu zaiguna komunikatu nahi genuke. Nolabait, bestearen solidaritatea bilatu. Eta berzio bat elaboratzen dugu, kontakizun bat antolatzen dugu, sentimentu batzuk transmititzen ditugu. Hitzetan jarritakoa ez baldin bada ere gertatu zitzaiguna, hitzak aterpe bat ematen dio gertatu zitzaigunari. Mugatu egiten du hizkuntzaren hormetan, zentzu ematen dio, eta errealitatearen ertz berriak, ikusi ez genituenak, imaginatu ere egiten ez genituenak, aurkitzen ditugu pasioan. Pasioa hitzetan jartzen badugu. Sufrimenduan, gure saminaren berri ematen badugu, gozamenean, gure poza manifestatu ezkero. Demagun, erakusketa bat, komunikazioari buruz. Eta bertan, lau kuadro. Historiatik hartutakoak batzuk, pare bat, eta beste bi kuadro herritik jasotakoak. Lehen da biziko kuadroa. Tomas Mannen mendi magikoatik aterea zeinak gaixoaren manifestazio egozentriko baten berri ematen baitu. Gaixo batek, maite minutua dago beste gaixo batetaz, Ixeizpien, orduntxe deskribitu berriak izango ziren, Ixeizpien plaka bat erakusten du. Arro asko, bere maite minutu berri den emakumeari. Bere biriketako gaitzaren larritasun gisa, larritasunaren agiri gisa. Begira, erakusten dio emakumeari. Nolabait, bere identitatea lotuta doa, hain momentu, magikoan, maitasunaren momentu horretan, bere identitatea lotuta doa gaixotasunarekin. Bigarren kuadroa. Gaixotu berriak, gertatu zaiena kontatzen die, behin eta berriro gaixotasunaz galdetzen diotenei. Tumorraren markadoreak zenbatiko zaizkion, zein ebakuntza komplikatu egin dioten ahortan, nola moldatzen den giltxurrun bat galduta. Hirugarren kuadroa. Hegelek kontatzen duena. Emakume eradetu baten trenpuaz. Zer? Eguraldi txarra egiten duela? Azken 5 hilabeteko adibidez, eta denok ejatu geha, hementxe daukagu primerako ahalku bat. Zer? Eguraldi txarra egiten duela, eta zer? Hobeda eguraldi txarra egitea bat ere egitea baino. Eta laugarren kuadroa, asko gustatzen zaidana. Adineko emakume batek, medikoari erantzundakoa, honek botazionean ez hitzaiola hiltzea beste lanik gelditzen. Agian, uste izango duzu, arrazoi duzula. Baina oso lan ederra da, nire ingurukoak bizitzen ikustea. Eta begira hemen kuriosidade berezi bat. 1977 urtean, badakizute, Voyager izeneko bi espazio untzi bidali zituztela, espazioan zehar auskalotaraino, eta bertan
inoiz espazio ontzi hori aldatzen badena da, bizitza dagoen tokiren batera, bertan sartu zituzten zinta batzuk. Pentsatuz, zinta horietan dauden testigantzak, ondo etorko zitzaizkiola hango zibilizazio. Eta, kuriosoa da, zintetan zer jasoa dagoen haiek ezagutu dezaten. Eta, daude jasota, hots klase guztiak. Daude jasota testigantza 54 hizkuntzenak ez dago euskara. Jasota daude musikaren historiako pasarterik onenak, zerak praktikoki 1970 arte. Beatles ere badago. Jasota daude animalen oihuak, jasota daude gora bera klimatikoen haizeak, uraren hotsak, ez dakiz horrelako klase guztietako daude. Eta animalien, noski, baita ere hotsak. Eta hots horien panoramen artean ez dago negarra, ez dago kexua, ez dago minaren inolako zerarik. Zer pentsatu behar du zibilizazio horrek gutaz. Pentsatzen dut, gizakiaiek izango dutela, mugatua diren neurrian, izango dutela defiziteren bat. Baina beste mundu horri erakutzen nahi diogu paradisu bat dela nunbait. Eta bueno, ja azkenetara iristen nahi naiz, eta ona 3 pieza labur gure tradiziotik hartutakoak eta zeikusi handia dutenak gaurko gaiarekin modu batera edo bestera. Bat, umeekin jolasteko. Ume txiki bat hartzen duzu, ezak belaunen gainean, hartzen diozu eskutxoa, eta egiten dizuela, atximu bezala txiki bat, eta movimentu hau eginez, egiten duzu txin, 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 umea txuluan, aita negarrez, ama dolorez, etxean inorez, katua besterik ez. Da, polita da. Oso polita da, umeak sarri jaio berritan hiltzen ziren garaian, aitako umea da, orantxe zuluan sartu dutena. Aita dolorez dago, aita negarrez dago, ama dolorez dago. Eta itxea utxi dago, antzeta kapaiotxa dira, din, txin, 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 kapaiotxa dira, hiletara edo deitzen dutenak. Eta eriotz hori nahiko natural hartze baten testigantza bada, kanta hau, halako arrasto bat geratzen zaigu. Gero, ume kanta bat bihurtzerainokoa. Eta, ahazterainokoa kantaren atzean dagoena. Hain evidentea dana, ja behin hau horrela ikusi ezkero. Baina, normalean hau kantatzen duenak ez daki ni orain kontatzen ari nahi zen guzti hau. Egin dugu eriotza erabat izkutatu, eta eriotza presente dagoen tokietan ere, ja ahaztu egin zaigu ura ikusten. Zagradea, beste perbatxo bat. Hau ja, beste klase batekoa, baina pixkat, umore pixka bat jartzeko. Aiton Amona Zaharrak ditu 3 elementu. Doministikoa, karkaxa, eta azken unea tormentu. Eta 3. testu bat. Ziklo biologikoa, munduko zientifiko onena baino, zuzenago esplikatzen duena gure ziklo biologikoa, esplikatzen duena, eta zehatzago eta laburrago. Ez da Einsteinek ere. Olioak zizarea jan. Nik olioa jan, zizareak ni jango. Bai, etorriko da erio.
Cesare Pavesaren poema ezaguna dio, zerak denok ezagutzuko zuen, etorriko da erio, eta zure nere begiak izango ditu. Erdiaroko irudi bat baliatu zuen Pavesek bere poeman. Izurriteak sekulako sarraskiak egiten zituen garaikoa. Erio, hurbila da, familiara da, naturala da. Jaiotzak, eriotza duzor. Hala dio gure esaerak. Horregatik, gure antzinakoek eriotza izendatu egiten zuten, kontatu egiten zuten. Baina ez guztiz presente zeukatelako bakarrik. Eriotza aipatzea, bazen, eriotza laixer etorriko zela gogoratzeko modu bat ere. Eta baita ere, bazen halako aipatuz, urrutiratu. Erio ez nauk ire bildur. Eriotzak baldu ahotsik, baldu aurpegirik, presentziarik. Joan ziren eriotza presente eta izendatzen zen garaiaiek. Ja, aspaldi, etxetatik hildako atera genuen eta tanatorioak asmatu genituen toki, ez toki horiek ez, esaten badago soziologian ez tokien izendapen hori, aeropuertuak, zentro komertzialak eta bar, eta tanatorio ere, ez da, saltxitxak eta letxuak saltzeko toki bat, baina da, hildakoak eramaten ditugun toki bat. Ez toki bat bihurtu dena. Justu, doluko momenturik importanteen edako, toki hotzena, izan diteken hotzena, aukeratu dugu. Eriotza izendatzen, eta eriotza naturaltzat hartzen zen garaiaiek joan dira. Urruti nahi dugu eriotza. Baina, inoiz baino eriotza gehiago ikusten dugu. Telebistako eta zineko pantailak, gu eta eriotzaren arteko horma, galbae, antivirus dira ordea. Telebistaz eta ikusten ditugun eriotza horiek guztiak, pantailaren bestaldean daude. Oso entretenitua da, Tarantinoren pelikula batean zenbat hildako ikusten diran kontatzea. Nolabait, trivializatu egiten dugu. Eta, eriotzaren aipamenik nahi ez duen, gizartean bizi da, ni kontatzen joan naizen, medikua, bertan bizi da gaixoa. Eta bukatzeko. Belaunaldiz belaunaldi, elebakarretik eletara. Gure aiton amonak elebakarra ziren. Gu elebiduna gara, edo elean hitzak. Gure seme alabak elean hitzak dira. Etorkizuna ere elean hitza da. Horrek, gu nahi, ez du atzera bueltarik. Harreman klase guztiak hizkuntza bakar batean izatetik, harremanok bi hizkuntzekin bizitzera pasatu ginen. Gure harremanen nolakoa definitu behar izan genuen. Euskararen tokia erabakitzen eta zehazten ahalegindu behar izan genuen, eta ikasi. Beste hizkuntza boterearen azelako. Lehia horretan segitzen dugu. Herderrek eta pentsatzen zuten da, alegia, hizkuntza bakar batenak garela, egian da neurri handi batean. Hizkuntza baten ardatzean egituratzen dugu gure jarduna. Baina gure jarduna ez da hizkuntza bakarrikoa. Ez gara hizkuntza bakarrean bizi, ez da biziko ere. Lotura sentimentala ditugu hizkuntzekin eta hizkuntzek aldi berean beren esparrua hartzen dute. Dakizkidan hizkuntzek beren txokoak dituzte nire nortasunaren egoitzan. Talaia hori gero eta gehiago zabaltzen ari zaigu. Mundua eleaniztasunera doa. Beti esaten dugu, hizkuntza bakarra doala, baina nik ez dut horrela ikusten dut alderantzizko bide batean. Beste gauza bat, presentziaren handiarena. Aniztasun horretan,
ezinbestoka dugu euskarak eta beste hizkuntzek izango duten tokiaz hausnartzea. Elebitasunaz mintzatzen gara, eta elebitasuna dugu oraindik ere, gure jardunaren ardatz eta joko eremu. Baina aurrera begiratu nahi duen hizkuntz politika batek, zehaztu beharra du, euskarak izango duen tokia, etorkizun elean iztun, gero eta hurbilago batean. Etorkizuna, ezinbestean, elean hitze izango baldin bada, horri ekiteko mentalitateak ezingo du elebakarra izan. Ez da elebiduna ere. Euskara ardaz duen mentalitate elean hitz batekin, ekin beharko diogu euskararen etorkizunari. Hori da, nire ustez, egin dezakegun apusturik ausart aurrerakoiena. Hori da, seguru asko, euskarari toki bat egiteko bide bakarra, panorama elean hitz batean. Animo bada, eta ez etxe. Mila esker.